kaixo abizkideak. Film bateko eskena bat ikusten dugunean, oro har, ez dugu arazo handirik izaten aktoreek egiten dutena eta esaten dutena ulertzeko. Eta pantailan bata bestearen atzetik erakusten zaizkigun irudiak, irudi ezberdinak direla ohartu ere egin gabe irensten ditugu. Zinegintzaren ezaugarri honi ingelesez rakord deritzo. Guk jarraipena deituko diogu. Bideo serie honen lehenengo kapituluan esan dizuet jarraipenak mugimenduekin, jantziekin, argiekin eta horrelakoekin zerikusi zuzena duela. Alegia, eskena bateko plano bat txapela buruan duela bukatzen duenak, urrengo planoaren hasieran txapela buruan duela agertu beharko du. Bestela, kontuak izango dira gero muntatzerakoan. Bideo honetan, jantziak eta argiak alde batera utzita, aktoren mugimenduek izan behar duten jarraipenaz hitz egingo dugu. Mugimendu bat kamera bultzatuz filma daiteke. Trabelin baten bitartez, panoramika bat eginez eta abar. Beste aukera bat da, kamera geldirik dagoela koadroa irekitzea mugimendua hartzeko. Kamera kokagune ezberdinetan jarriz ere egin dezakegu, Horrela, mugimendua plano ezberdinen bitartez hartuko dugu. Kameraren kokaguneak aukeratzeko, lehenengo mugimenduaren norabidea marraztu egingo dugu. Ekintzaren ardatza mugimenduaren araberakoa izango da. Jarraian, gogokoen ditugun kameraren kokaguneak zehaztuko ditugu. Ekintzaren ardatzaren alde batean ibili behar dugula badakigunez, kokagune guztiak alde horretan ezarriko ditugu. Dagoeneko badakigu filmatzerakoan jarraipena ezin bestez zaindu beharreko kontua dela, gero muntatzerakoan arazorik izan nahi ezpadugu behintzat. Mugimendua duten planoen arteko jarraipena onako hiru arau hauek errespetatuz lortzen da. Aktorearen kokagunearen jarraipena, aktorearen mugimenduaren jarraipena eta aktorearen begiradaren jarraipena. Elkarren ondoan doazen bi planotan, aktoreen kokaguneen jarraipena lortzeko, aktorei plano biletan keinu eta postura berbera izan dezatela eta toki berean egon daitezela eskatuko diegu. Horrezaz gain, kontuan izan behar dugu filmatzerakoan, kuadroaren alde berean kokatu behar ditugula. Elkarren ondoan doazen bi planotan, aktoreen mugimenduen jarraipena lortzeko, Aktorei, mugimendua abia da eta norabide berean egin dezatela eskatuko diegu. Aktoreen begiraden jarraipena lortzeko, aktorei plano laburretan, plano orokorrean zuten begiradaren norabideari eutz diezaiotela eskatuko diegu. Horrela, aurrez aurre dauden pertsonaiek, euren begiradak kontrako norabideetan eduki beharko dituzte. Aktore baten naiz joan Joanetorri bat filmatzeko, kameraren kokagune bakar bat erabil dezakegu. Kokagune horretatik mugimendua oso osorik hartuko dugu. Baina mugimendu hori zatika ere filma dezakegu. Batzuetan, eskena bat aspergarria izango den susmoa izan dezakegu, denbora guztian, ekintzaren ardatzaren alde batetik filmatzen ari garelako. Iruitzen zaigu, planoak denak oso antzekoak izango direla, eta ez zaigu gehiagik gustatzen. Zer egin hori gertatzen zaigunean, ona hemen ideia batzuk. gogoratu mosteko planoa garatzen ari den eskenan parte hartzen ez duen norbaiten edo zerbaiten planoa dela. Plano hauek ikusleak pantailan ikusi duen azken mugimendua hanz dezan erabiltzen dira. Zehaztu gabeko norabidean doan aktore baten mugimendua ere filma dezakegu. Horretarako, kamera kokagunea proposean jartzea baino ez dugu egin behar. Norabidearen aldaketa adierazteko modurik arruntena, burua edo gorputza beste toki baterantz zuzentzea da. Berdin dio aktorea lurrean naiz auto batean badago. Ekintzaren lekukoaren papera egingo duen pertsona baten bidez ere filma dezakegu eskena. Aktoreak bigarren planoan eginduen mugimenduari esker ekintzaren ardatzaren beste aldera igaro ahal izan dugu ikuslea nahastu gabe. Auto bat martxan doanean, ekintzaren ardatza bere mugimenduaren norabideak zehazten du, baina autobarruan doa zen bi pertsonaia filmatu nahi ditugunean, ekintzaren ardatza euren buruak zeharkatzen dituen lerroa izango da. Filmatzeko kanpoaldeko angelu kontrajarriak erabiltzen baditugu hauesek dira lortuko ditugun planoak. Barrualdeko angelu kontrajarriak erabili izan bagenitu berriz, planoak hauesek izango lirateke. Plano bakoitzean, kalea kontrako norabidean mugitzen da. honek ez du ikuslea nahhaten, Aktoreetako bat mugitzen denean, ekintzaren ardatzaren beste aldera igaro gaitezke ikuslean ahastu gabe. Horretarako, aktorea bi planoetan kuadroaren alde berean mantenduko dugu. Gorriz jantzitako aktorea da aukeratu duguna. Bi planoetan kuadroaren ezkerraldean kokatu dugu. Urdinez jantzitako aktorea lehenengo planoan kuadroaren eskuinaldetik erdialderaino mugituko da. Bigarren planoan berriz, kuadroaren erdialdetik eskuin aldera. Emaitza, hause da. Mugimendua onargarria da ikuslearen Norabidea mantentzen duelako kameraren kokagunea aldatu arren. Eta mugimendua mozten badugu, urdinez jantzitako aktorea gorriz jantzita dagoenaren gana itzegitera urbildu ondoren, bere mugimendua jarraitzen duelako emaitza antzekoa da. Kameraren kokagune finko baten eta travelin baten bitartez aktore baten mugimendua filmatzen badugu, beste aukera bat izango dugu. Bat kokagunetik, gure aktorea kuadroaren ezkerraldetik eskuin aldera mugitzen da. Kameraren kokagune finko batetik filmatzen dugu. Bi kokagunetik, travelin bat medio filmatzen dugu. Hauxe da emaitza. Bi mugimenduak kontrakoak izan arren, pantailaren alde berean egiten direnez, bi planoen muntaiak ez du ikuslea nahhasten.